ja saioa bukatzeko, eztabaida orokorrera pasako gara. Eta, bueno, lehenengo eta behin jardunaldia planteatu genuenan galdetegi bat zabaldu genuen. Zuetako batzuk igual erantzun duzue, beste batzuk ez, horregaitik karpetetan dituzue bi kartulina, bat gorria eta bat urdina, gurekin batera galdetegia beti ez baldin baduzu, parte hartzeko eta urdina A2, gorria ez alderantziz. Gorria A2, urdina ez A2 eta biak batera, neutekal, norbait abstenitu nahi baldin badu, ez igotzeko. Bueno, 54 erantzun jaso genitun, eta, bueno, demografikoak ikusteko gehienak ikertzaileak izan ziren, ehuneko 50 bere burua ogibidez ikertzaile hartzen zuen. Ez ikertzaile amateurra, ehuneko 30, eta gainontzekoa ez du bere burua ikertzailetzat jasotzen, ez? Eta jakintzarloari dagokiona, gehienak gizarte zientziak, baina jarrituta osasun zientzien gantik niri horri harritu nau. Interesak izan zitezkeen bat baino gehiago, orduan denetarik egon zitekeen. Eta lehenengo galdera zen, ikerkuntza gizarteari bizkar eman egiten da. Zuek uste duzu ikerkuntza bizkar egiten dela bizkar eman da? Gizarteari. Denetarik, ez dakit norbaitek ehaltzatu nahi baldin badu bere kartela A2 ez A2 esateko, gorriz A2, urdinez ez A2 biak eta bar, ez baldin baduzu parte hartu nahi ez da bez ezer eskertatzen, zen erantzunak eman ditugu. Eren bat bakoitza, hau ez dago argi, ez daukago argi, nik uste nuen gehiago izango zela A2, baina jendeak ez dauka argi. Eta ez dakit. Herritarren eskuetan utziko balitz, bakarrik ikerkuntza aplikatua egingo litzateke. Hau da, askotan erabiltzen dugun aitzakia herritarren eskuetan ez usteko ikerkuntza. Esan ez, jendeak bakarrik aplikatua den edo erabilgarria dena aukeratuko du. Eta orduan beste penuntzeko gozak ez. Eta harritu egin nau pilo bat zen esadosa nahiko handia da. Eta gainera galder baita ere ez dago A2, baina hori da gure hor daukagun pentsamendu bat jarrita, ez? Eta, postuen hau, bentsat gure komunitateak argi daukala hori. Igual oso laginketa berezitzoa da zentzu horretan. Gero, ikerkuntza lanetan izatekoetan herritarren papera pasiboa da edo objektuak dira, ez dute modu aktiboan parte hartzen eta A2 dago 60%. Hau superargi daukago. Egiten dugun ikerkuntza gure subjektuak edo gure ikaskaiak ez ditugula modu pasiboan tratatzen ditugula. Orokorrean, hori da oso argi daukagun zer. Gero, ikerkuntzan herritarren bizi parkatu. Honetan ez du egin zaidan izatea da, osasun zientzetakoak uste dugula ikerkuntza aplikatua gutxiago egongo litzatekeela. Horrez berdintasun bat dago, ez dakit zergatik, baina argiago ikusten dugu hori. Ikerkuntzan herritarren bizipenak barneratzea aberasgarria izan daiteke. Ia mundu guztiak baietz esan du, ados dagoela, baina egia da, ez ikertzaileak direnak, ez dutela argi ikusten, eta gian impostore sindromearekin lotuta egon daiteken zeo zer da, ikerkuntzan parte hartzen ez dutenak ez dutela argi ikusten herritarren ekarpena, eta ikasketa teknikokoak, ingenierioak eta arkitektuak baita ere ez duten argi ikusten, jakin beharko genuke zergatik. Galdera hau askotan sentipena daukat eta ikertzaileok beldurra daukagula gure ikerketaren kontrola galtzeari. Oso paranoikoak garela kontrol hori mantentzean, ez? Eta 40%ak A2 dagoela dio eta beste 40%ak neutekal, ez? Orduan nik uste dut badaukagula sentsazio hori, gustatzen zaigula gure ikerkuntzaren kontrola mantentzea. Egia da, ikertzaile amateurrak adosago daudela, imaginatzen dut ikusten dutelako kanpotik argi kontrolaren kontu hau, eta baita ere, eta osasun zientzietan baita ere ez gaude. Prozesu interesgarria dau, zeren herritarrekin partekatu nahi baldin badugu ikerkuntza, jakin behar dugu ea kontrol hori usteko prest gauden, eta ez dirudi, edo bintzat pertzepzioz ez dago. Betikoa, ikerkuntza elitista da, gehienak A2. Eta, hor badago ez A2 dagoen totxo bat, baina orokorren badaukagu, oraindik pertzepzio hori, eta herritarra egin nahi baldin badugu, honen kontek egin behar dugu. Oso kontek esan handia dau.
Eta azkenengoa zen galdera tekanpa bat, zara ikertzaileak herritarrak gara. Claro, definizioz, gu herritarrak baldin bagara, egiten den ikerkuntza guztia herritarra izango litzateke. Eta hori da gure buruan nun kokatzen dugun, nola kokatzen dugun. Eta egia da gu ados gaudela, baina baita ere berriro ikasketa teknikokoak esaldosago daudela, ez dakit. Igual ingenieroak bere buruak ikusten dituzte ez direla herritarren parte, ez dakit. Igual, ez dakit, galdetu beharko geniokean non uste dute bizi direla. Baina oso kaldera gutukan pasan zen, gu herritarrak gara ikertzaileok ere. Eta ikertzaile ordenpeko ikertzaile izango utziko diogunui baita ere herritarrak gara, ez? Eta beti, ez baldin bada modu baten edo bestean, da nola kokatzen dugun gure buruak. Eta oso interesgarria da erantzun hau, zeren justu elitismoaren konteka doa, zeren herritarrak baldin gara nola egiten dugu ikerkuntza elitista izatea, ez? Hemen konteka esan hauek oso interesgarriak dira partekatzea gure gua, edo bakoitzak nola interpretatzen duen bere burua ikerkuntza sistemaren barruan, eta gero nola ikusten dugun kanpotik, ez? Baina, klaro, inkesta hau, guztiz alboratuta dago. Ez da, komunitate oso jakin bati egina dago, gainera alborapen argiak dire, eta gainera Twitter bidez edo sare sozialen bidez edo email zabaltzen diren inkestak ez dira esangarriak. Oso modan daude, mundu guztiak bildatzen zutitera, bete mesedez galdetik, baina ez dira esangarriak. Orduan, jakiteko benetan herritarren iritzia, kanpora begiratu behar duzu, benetan ondo eginda dauden inkestak edo bintzat, soziologikoki daukatenak. Eta bilatu nuen, eta gainera hemen usune dagoela, berak abisatu zidan bertzio berria zegoela, zientziari buruz ze inkestak egiten diren, eta Ipar Euskal Herrira begira, Estatu frantsesean badago Le Français et le Science, l'Université de Lorraine egiten dauena, baina ez datuak banatuta bintzat Akitania berrikoak jasotzeko, ez da estatu osokoak eta gainera ez dago informaziorik herritarren parte hartzei buruz edo pertzepzioari buruz. Ipar Euskal Herriko informaziorik ez dugu lortuko. Hego Euskal Herrian, Estatu Espainolean badago encuesta de percepción social de la ciencia y la tecnología en España, Fundación Española de la Ciencia y Tecnología egiten dauena, eta hori zunek egizatu zidan bazegoela bertze berrian, bestela hori indik zein egongo nintzateke ean izagertuko. Eta handik ere uste ditut daturik garrantzitsuenak gai honen inguruan. Eta lehenengoa da, zein da zuri iritzea interes sozialeko zientzia gai buruzko erabakien inguruan, ez? Eta oso gutzik esaten dute zientzia gai buruzko erabakietan parte hartzen duela. Oso gutzik. Gero, pizkatzo bat gehiago, zientzia gai buruzko erabakietan parte hartza gustatuko litzaioke. Bueno, bideak ere beharko ditugu. Pizkatzo bat gehiago, koska bat gehiago. Gustatuko litzaioke herritarren parte hartzeko aukerak egotea, baina berak ez. Besteak erabakitzea bai, baina niri dutzen esartu pakean, honetan esartu. Eta gehiengoak esaten duena da, zuek zientzialariek badakizu zer egin behar duzuen niri ez galdetu. Baina honek kontra egiten du egin nahi dugunari. Zeren esaten duena da, berriro ere guk erabaki behar dugula zer egin behar den, eta ez herritarrak pakean ustea. Eta hemen badaukagu niri hau arazo bat iruditzen zait. Ikusi ez dugun eta pentsatzen ez genuen arazo bat daukagu hemen. Gero, zientzia eta teknologian parte hartza, zer egin duten? Oso gutzik, eguneko 10 batek, zientzia edo teknologia buruzko batzarre edo eztabaida publikoetan parte hartu. Eguneko 10 batek. Pizkatu bat gutxiago, zientzia edo teknologiaren inguruko gobernuz kanpoko erakunde batek antolatutako jardueretan parte hartu. Baita ez, eguneko 8 zaut. Orain, nabaritzen da Euskal Herritarrak garela, zeren galdetzen duzunean, zientzia edo teknologiaren inguruko eskaerak sinatu edo manifestazio batetara partu eguneko 30 bai egin du. Guk gure, betetzen gure manifa bat bai horretan bai parte hartu du. Zeri buruz berdin zait, baina bai, ez? Eta zintza, bai, eta denka, jazta. Hori bai, horretan bai parte hartzen dudala. Gero, azken urtean hauetako zein jardueretan parte hartu duzu. Zientzia eta teknologia museoak bizitatu eguneko 35. Divulgazio jardueretan parte hartu, hitzaldietan, hau da aurrez aurrekoetan, eguneko 20. Lagun edo zenidekin zientzia hitz egin, eguneko 50 baino gehiago. Ojo, kuidao, jendeak bai hitz egiten du, baino petit komitean. Nik uste dut gutxiago izango da, zenuzunek askoten hitz egin dugu, jendeak ez dauka interesik. Kontuz, zenbaki hau, telebistan edo irratietan zientzia saioak ikusi.
50% baino gehiago ere, 60. Pasiboki bai hartzen dugula. Divulgazio liburu edo aldizkariak irakurri, 25%. Beti esaten dugula gutxi irakurtzen dugula, honetan altutxo, baina gero, ikerkuntza proiektuetan aktiboki parte hartu 10%. Jendeak bai hitz egin edu zintzari buruz, baina uste dut ez dakiela parte hartu dezakenik. Eta hemen beste arazo bat daukagula. Eta hemen dagoela, Zeren jendeak bai hitz egiten du zintzari buruz, nik uste nora baino askoz gehiago, eta oso aldagi interesgarria da. Baina garrantzitsua, zeintzuk dira oztopo nagusiak zientza eta teknologia jardueretan parte hartzeko. Denbora gabezia, hau da zenbaki totalak. Jende gehienak daukana da denbora arazoa, beti gertatzen zeguna. Urraunko arazoa, eskaintza gabezia. Ez dute ikusten, ematen den eskaintzak eta beratu eskaintza dagoela eta askotan gure artean zapaltzen dugula, jendeak ikuste du falta dela eskaintza. Edo ez duela ezagutzen, eskaintza horiek daudela. Hor badago arazo bat komunikazioan jendeari heltzeko. Interes gabezia, badakigu jende bat dagoela ez da joan zientzia gustatzen eta ez da gustatuko, zer ingo diogu, ez dugu zertan guztiok honetan interesa eduki behar. Eta baliabide ekonomikoen gabezia edo ez da berarentzat, horiek baitere dira oztopoak. Eta horiek dira pertzepzioak, eta ikusten dugunez guk ditugun pertzepzioak eta gizartean dauden pertzepzioak askotan ez doaz batera. Eta hau interesgarria da, zeren benetan zientzia herritarrak egin nahi baldin badugu, herritarrek diotena kontutan hartu behar dugu baita ere, eta askotan iaz egin guk ditugun aurre iritzi. Ez dakit zero zer ditu nahi baldin baduzuen, edo postitetan zero zer utzi diguten hor galdera moduan edo komentario moduan. Ez dago galderarik? Bueno. Bai, bota. Egon gaitz egiten ere kafean eta pantailetzarekin lotutako hizkuntzaren aldetikan, ezta? Hemen argi daude proiektu batzuk euskaraz izan bat dutela eta hala sentitzen dugula. Baina baita esaten da, igual gaztela izango bazan urrutira goitxiko gara, eta orduan beti eskusa hori erabiltzen dela ere. Orduan ez dakit, orokorrean norbaitek ere komentatu zen esperientza igual daudela, zuge bizi den asuntotik eta aratzai egiten ditun oso argi dago agatza euskera dela, ezta? Itzegin, hase. Ez, gure kasuan, txino bakutzuan izan zen, eguneko euskeraz, zuge bizi aurreneko urtea eguneko euskeraz, bigarren urtean proposatu zigun saileko kide batek, zezan agartakoa ezak euskeraz, sartu nahi zula eta egintzak gazteleraz, baina ikusi izan adibidez, Twitterren, gazteleraz egiteak ez zula ia eraginik izan datuetan. Hor sortu da hizkuntzaren eta komunitatearen eta irisgarritasunaren arteko kombinazio bat oso ona, dala jendeak ikusten dula zure bizi proiektua eta zientzia proiektu hori euskera zala. Eta orduan sentitzen du bereagoa, bere hizkuntzan egiten delako. Gaztelerazkotan, bai, izten zian datu batzuk, baina ez asko. Orduan, orain ikusiko dituzue zure biziko gauza batzuk, hizkuntzetan ematen diala, baina dudarik ez dago euskerakoak asko zarrakasta gehiago daukala. Eta froga modua behintzat, eta ez da baina oso handi baten ondoren behintzat. Eta egia da ere, arantzari bi hizkuntzatan egiten du askotan divulgazioa, baina bi urteak eguneko euskera zentzat, eta ez zaretzen pasa, eta komunikazio sariak ere itzatzen zuen. Eta gero dago, iparraldeko kontua esan dezuna, lehen zuzen esatea, mapa bat ere zizuet, esan dizuet, Nafarroako aldean ezagokaturik, espezie hori ezagolako, baina zuzen esatea, iparraldean ezagolaturik, ez gara bat iristen. Eta euskeraz txokatzen dugu, baina hor badago, irasoa uste dugu baino ezagolagoa da. Eta badago zerbait hor. Esan duzun bezala datuekin, egia da italiakoa, baina baita ere iristeko modu bautarik. Horien pertzepzioan gure protitu. Zerbait gehiago gehitu nahi duzue, edo justu oso ondo goazo denboraz, así que... Bueno, egia esan, gaurko jardunaldian, nire behintzat, bi ondoriorat
heldu naiz aurretik eta bueno, baieztatu egin dut gaurko bizan zehar, eta da, elkarrekin egin behar dugun zer dela. Ez bakarrik erakunde ezberdinak, azken finean oso atomizatuta dago gai hau, ikerketa talde ezberdinak edo erakunde batzuk, eta elkarrekin, baina baita ere herritarrekin batera. Zein dezakegu, peskatxo bat, nik daukan sentsazioa orain utziko dudala, da zeintze peskatxo bat absolutista egiten dugula. Herriarentzat, baina herririk gabe. Eta hori aldatu behar dugula. Eta hori herritarrik entzuten egin behar dela. Azkenean irabazten da, asko irabazten da. Atzo egon nintzen, komentatu dizuetan abizan, atzo egon nintzen Hondarribin gozei buruz hitz egiten, eta jendeak gerturatzen zaizu beldurrarekin, eta gero ateratzen da superpozik. Ikusten duelako, gertutasun bat dagoela, baina lehenengo pausu hori eman behar duzu. Eta erakunde moduan eman behar duzu, ez dago zabera ikertzaile solde bat edo erakundea bera gertzea. Baita ere oso ezberdina da, jakitea ez dela gauza individual edo puntual bat, baizik eta kulturala dela. Benetan zertatu nahi dituzulako, uste duzulako beharrezkoa dela zientziago behar egiteko. Eta, bueno, erakunde herritar bat izan da, ala behar egin behar du gau. Eta nik uste dut, bultzatu, barnatu behar dugula eta konpromesu hori hartu behar dugula gure zuekin batera, beste erakunde askotako lagunekin batera, baina bai guk barnatu behar dugula hemendik hainbat gaude ikerkuntza batzordekoak eta pentsatu beharko dugu nola barneratu eta nola egin. Eta bukatzeko, abur moduan, berreskuratu nahi dut, Udako Euskal Unibertsitatean eman nuen lehenengo hitzaldiko hasiera, izan zela publikoan hitz egin nuen lehen aldia, ikertzaile moduan, horien dela 10 urte, Zurinek gonbidatu ninduen lehenengoko tziotesiko hitzaldira, eta honekin irekin nuen. Eta zer zan? Bueno, 2000 urtean, gonbidatu zituzten hainbat haur, esatera, irudikatu eta idatzi testu txiki bat ikertzaile buruz, nolakoak diren, nola uste duzu direla zientzialariak. Eta hainbat ume gonbidatu zituzten, bizitatu zuten Fermilab laborategi estatu batuetakoa, eta ostean berriro esan zieten, irudikatu eta idatzi zer beraiei buruz. Eta, nik Eimirena hartu nuen, iruditzen zitzaidanako eredugarriena edo adierazgarriena, eta bizitatu baino lehenago, ikertzailea da tipo bizardun bat, soroa batarekin, despistatua, goza ideia askorekin, oso, prototipo, buruan daukaguna zientzialari moduan, eta bizitaren ostean emakume bat irudikatzen du, normal jantzita, eta esaten du, pertsona normal bat dela lan ikaragarri batekin. Eta nik espero dudana da, urte guzti hauetan, hau egin izan, bide batez, imaginatu dezakezuen bezala, hitzaldi horren izenburu izan zen kafe pintxo batekin ikertzen, 10 urte nire zera elikatzen. Eta iruditzen zitzaidan, nik behintzat, espero dudana da, urte guzti hauetan hau lortu izan da. Hau da, herritarrak zientzen zertatu izateko lehenengo ikusi behar dute pertsona normalak garela. Gure tarak ditugu, gure zerak ditugu, baina oro har pertsona normalak gara. Eta normaltasun horretatik eta gertutasun horretatik uste dut askoz ere errazagoa dela jendea gugan hurbiltzea eta gu jendeak gana hurbiltzea, eta horrela sinergiak eta goza politak egin daitezkeela. Eta hori da, eskerrik asko zuen parte hartzeagatik.